Ez dakit ekonomialaria jaunek Joseba Barandiaran Gabon eta Adrian Zelaia Gabon nola ikusi dezuen Eusko Jaurlaritzaren aurrekontuak atzera bota izana eta bueno, ba, prorroga bidez jarraitze hau, erabaki hau, joan dan astean ezagutu, oraindik ezagutu ez genduena azpimarra egin genuen. Bueno, ikuspegi ekonomiko batetik niretzat apur bat harrigarria da segutzi hitz egin dan gauza konkretuetaz. Hau da, ematen dugu alderri baten edo bestearen jarrera, ez dakit etzaitasun personalak edo politikoen kontu zein punturaino den edo zer dagoen, baina hitz egiten da asko horretaz, honekin ondo konpatzen naz, honekin txartu, baina sakonean badakigu antza ba, zerga politika dagoela. Ez? Aurkontuen inguruan, adostasun batera llegatzeko oztoporik funtsezkoena zerga politika dago. Eta zer gutxi hitz egin da zerga politika, ez? Ez da hitz egin, bueno, desadostasunen un dago. Ematen dugu, neurri batean danok dago zela ados zergak nolabait itzoi ikon behar direla. Baina, bueno, orduan, desadostasunan nun daude. Ez da hitz egin zerka sozietatea iburuz, IRPF-eri iburuz, eta pilpilean egon beharko litzak ez da bai da hori komunikabideetan, eta ez dago, eta nahiko harrigarria da. Bai, Feliz? Zimena da, azkenen aldundiek daukatela hori egiteko eskumena, eta aldundietan, badakigu alderdi bat dagoela aldundi bakoitzean, eta estabilitate ezberdinekin. Beraz, hortan ere, edo denak sartzen ditugu zaku berean akordi batetara iristeko, edo bestela, bueno, bagoaz denok, esan nahi dut, orduan, zer gen inguruan akordi batetara iristeko, nik ez dut ikusi, benetan, aduz nago, Adrian, ez dut ikusi, borondaterik egon denik, eta egongo denik ere epe motzera. Bat nator, alderdikeria asko ikusten da, eta berez egoera oso larria da, ez? Nik uste dut horrek eragiten duela gizartearen aldetik, horrelako harridura bat, edo nolabait, esperantza galtze bat ere bai, ez? Bestela aurrekontuen gainean nik azpimarratuko nuke kasu honetan, eta Jaurlaritza erakunde gastatzaile bat den aldetik, aurrekontu muga bat badaukala, esan nahi dut, daukan diru oso zen kopuruan, ez? Eta alde horretatik, akaso gobernuak gutxiengoan egonda ere, ba, egingarri ikusten du, ba, eguneroko martxa aurrera atera izatea, ba, aurrekontuak berrituta, ez? Baina uste dut, epe erdira begira ere, ez dela oso zuzena, ba, dauden sakoneko arazoei ez dielako erantzuten da nagusiki fiskalitateari. Aizue, Euskal Herriko beste bi kontu aipatu nahi nituzke, Euskal Herrikoa ere bade, baina Europa guztia ikutzen duen beste batetan murgildu horretik. Fagorrek, 89 milioi euroko galerak izan ditu, eta askotan esaten da, neurri batean badela, ez dakit Euskal Herriaren bihotza ekonomikoki, baina garrantzia handiko zerbait. Bueno, nik uste dozai dirazgarria dela gure industrian gertatzen ari dena. Hau da, gure industrian nolabait banaduta dago. Hau da, esportatzeko eta kanpoan saldu duten enpresak alde batetik, nahiko ondo dagoela eta oso ondo defenditzen direla, eta merkatu espainiarrean saltzen zutenak. Eta hor dago zarazo ikaragarriak, ez? Eta Fagorrena da horrelako kasu bat, bere merkatu osalotuta zegoelako, ez bakarrik Espainian merkatuarekin, eta gainera eraikuntzarekin, ez? Eta justo sektore horretan, eta Espainian kokatuta egonda, arazo struktural ikaragarriak esaten ari dira, bueno, antzeko egora dauden enpresa guztiak, ez? Bai, industriaz datu bat emateagatik, eta erdi buruz ari naiz, baina uste dut 2008-tik ona autonomia erkidegoan zeuden industriako 4 lanpostutik bat galdu egin dela. Bada beste kontu bat, Euskadiko kutxak eta ipar kutxak laboral kutxa sortu dute. Bueno, bagenekien sortuko zutela, baina egunotako albistea da. Bueno, ez dakit, azken urte hauetan gure finantza sektoria egon diren zalantza instituzional guztia kontutan hartu, prinzipioz berri hona da. Ez da, batez be, iparkutxa konkretuki urtetan dalako zalantzetan, bueno, lehenago hartu zuten antza erabaki estrategiko bat handiago izan behar den baten batekin lotzeko, ez da? Ez dakit oso ondo zein zan horren oinarria, baina, bueno, giroan zegoen, ez? Erakunde finantzieroak handitu behar zirela, eta nahiz eta guk ez konpartitu, baina, bueno, eta batu ezkero, pues azkenean batu da hemengo beste erakunde finantziero batekin, eta fibioz hori albiste hona da gure sistema finantzieroaren errotzearen ikuspegitik, eta. Joan den astean ez genuen aukerarik izan horreik datu ezagutzen ez genuen lako, baina astean zehar jakin genuen Espainiak
Espainiako estatuan sei milioi berreun da, 2,700 piko langabetu daudela, hau da, euneko 27,2 dagoela langabezian, eta gazten euneko 47 dagoela langabezian. Aste honetan behin baina gehiagotan esan dute, baina zuen iritzia ere ezagutu nahi nuen, izan ere, bueno, guri esaten ziguten ikasten genuenean, behin herrialde batek euneko 15 edo muga, langabeziaren euneko 15 muga edo gainditzen zuenean, iraultza puntuan edo egon zitekeela. Eta Espainiako estatuan ez dakit alakorik antzematen dezuen edo badagon edo zifrak aldatu egin diran edo ze sumatzen dezuen datu hau ezagututa gero. Gazten uneko 57 langabezian egotea izugarria iruditzen zait niri, eta ez dakit gainera ze aurreikuspen honekin, ezta? Bueno, aurreikuspenak txarrak dira, esan nahi dut langabeziak altutik jarraituko du Espainian datozen urteetan, ez? Aurreikuspen guztien arabera, iruditzen zait horrelako ezinegon sozial oso zabal batetik urrun xamar egon gaitezkela, naiz eta egia den harri-harri gerta daitekeen kanpotik ikusita, ez? Zergatik? Bueno, batetik nik uste dut familia egiten ari dela hor babes lan handi bat, eta hainbat familitan ba, aitonamonen pentsioa izan ditekela, ba, hainbat belaunaldiren euskarri hori batetik. Bestetik, claro, ezkutuko ekonomia dago, ez da hor benetako langabezia zenbatekoa den esatea zaila da, eta 127 horretan zenbat jende dagoen prest, ba, edo kokalekua, bidere bizilekua aldatzeko, edo bere lan baldintzak edo soldata jakin batzuk ordaintzeko, edo esan nahi dut zenbateraino dagoen lanaldi oso bat onartzeko prest, eta barrezko puru horiek ere akaso beste herrialde batzuekin alderatuta, ba, lan merkatuaren ezaugarri batzuk ere islatzen ditu. Espainian ekonomia ezkutu hori beste herrialdetan baino handiagoa da? Ba, ez daukat daturik hori esateko, baina pentsatzen dut kulturalki, Alemaniarekin konparatuta, baiezkoa esango nuke. Uste, hiru koltsoi soziologiko, nik uste dut, egoera horren larri ez izateko. No? Bata da, immigrazioa. Bigarrena, behin-behineko kontratuak, eta hirugarrena, gazteak. Hiru kolektibo horiek, lanpostua galdu, edo gazteak ez lortu, eta hartzen dame jarrea psikologikoa egoera horren aurrean oso diferentia da. Oso erraz, asko zerrazago, onartzen dabe behin betiko kontratua galtzen duena baina. Hori oso importantea da. Adrian, joan den astean apur batean eta saioaren azkeneko momentuan hitz egin genuen euroa onartu izanaz Europan, Mario Fernandezek egindako adierazpen batzuren adira, eta bueno, zer onura eta ze kalte ekarri zuen, eta bueno, egoera hori aztergai izan genuen momentu batean. Gero eta gehiago zabaltzen ari den eztabaida bestalde batetik, eta azkena bueno, Alemanian baita lehen mailako aditu zenbaitek esandakoa muga jarrita ere, eta inork ez da estatu ez dituen datuak, ezta? Bai, oso gauza harrigarria izan da. Kai Konrad da Merkelen finantza ministroaren lehenengo alkularia. Eta deklarazio batzuk egin dauz oso argiak eta oso zehatzak lehenago euroaren etorkizuna zelantzetan jartzen, eta begirana oso galdera konkretu baten aurrean, esan dau, bueno, eta zein epera, zure uste desagertuko da euroa, eta esan dau, bost urte. Bost urte barra ez da eurorik izan. Zure uste bost urte. Eta harrigarrina izan da, zuk esan duzu moduan, deklarazio horiek egin eta gero, Alemaniako gobernuan inok ez dagoela ezer esan, horreri aurre egiteko. Oi hartzuna oso txikia izan da komunikabidea handietan, ba, interneten zabaldu da segituan, Alemaniako komunikabideetan, baina hortik kanpora, Deutsche Telegrafen agertu da, baina komunikabidea handietan izildu da nola baita. Zergatik? Bueno, nik uste dut, sensazio hori gauza jakina delako, ja urteak dira, nolabait politikoek badakitela, hori adituen artean horrelako iritzi bat dagoela eta gero eta pisu handiagoarekin, baina politikoki oso arriskutsua. Oso arriskutsua, gai horreri beldurra handia diote politikoek eta, bueno, nolabait beldurtzeko modukoa behi izan daitekena, ez da. Orduan, horrek izan daiteke sintoma bat, zehozer aldatzen ari dela, edo prozesua igual bizkortzen ari dela. Beldurtzeko modukoa esaten dezunean, herritarrak ze beldur? Bueno, a ver, kontua da, hitz egiten denean, maia teorikoan, euroaren desagarpenari buruz, ekonomikoki, teoria ekonomikoaren ikuspegitik oso argi ikusten da, igual, hobe izango litzake orain gauzen egoerarekin konparatuta. Baina, denek diote beldurra,
aldaketari. Aldaketari, kapital merkatuaren reakzioa dela eta, euroaren ordez zer gertatzen da, zein da prozesua, zein herrialde ateratzen da, ezkein kognita dire horren beste, orduan, eta segun zelan egiten den, eta noiz, eta variable asko gonik ez, eta danak arriskutsuan. Eta, claro, euroan mantentzea bebai, arriskutsua izaten ari den moduan, claro. Honek, Joseba Arandiaran, neurri batean, Europaren proiektuaren porrota ere erakusten du neurri batean, ez? Oso oinarritua egondalako moneta batasun hori aurrera atera nahi horretan. Krisionen lehenengo urratsak ditut gogoan, eta bueno, aspektu horri asko deltzen zitzaion. Euroatik ez ateratzeari. Gero, bueno, jarri zerate esteptiko guztiak ere, baina zelan. Nik uste dute prozesua oso komplexua dela, azkar egin beharrekoa izango litzatekela, eta gainera inork ez daukala ziurtasunik nola egin behar den. Orduan, horrelako gauza baten aurrean, galera segurua da. Transizio epe hortan, galera handiak gerta litezke, hainbat herrialdetan, banku iesak egon litezkelako, eta susmoak berak eragin duelako egon gaiztasun bat Europa osoan. Nik uste dut politikoki ere atzera pauso handia izango litzatekela, eta ni ez nator bat aditu honekin bosturte barru ikusiko dugu, baina nik ez dute imaginatzen bosturte barru eurorik gabeko Europa. Zuek imaginatzen duzu urte edo, bueno, eurorik gabeko Europa gertuan? Nik ez dute imaginatzen. Izan ere, oraindik zabaltzen nahi da euroa, eta aurten, Letonia sartuko da euroan, eta urrengo urtean sartuko da Lituania, ez iruditzen posible. Feliz da. Epe motzen. Nire ez ekonomien aditua, baina... Tazuk imaginatzen duzu zure bizitza eurorik gabe, edo nola? Ni oso pozin nengoen euroarekin. Batetik bestea. Baina da, berdita, pesetak ingen denan, eta euroa, eta ze suposatuko digu, eta ze aldaketa, ba, eiten zean moduan, alderantziz ere, bai, edo beste moneta batetara. Ez behin aldatzen azita. Ez bakoitzak hori bizidun bezala. Igual ez kontua da, posible da ekonomikoki, igual bai, posible da ekonomikoki, ez akadudarik. Baina politikoki posible da, uste ez dala posible. Osa, kasu enten izan gaitz egiten ari ekonomiaren ikuspegitik, baiz eta politikaren ikuspegitik. Iritzezak, atzera pausua izango litzatekela, itzela. Eta ala eta guzera zer diozu, Adrian? Zuk ze... Ez, ezke prozesu atzeratzen nahi da horre segatik, ez da. Europako agintari politikoek ez da belako gure horrelako mugimendorik egon, eta neurri diferenteak hartzen ari da, neurri aurrein handi baten austeritate politikoak eta bar oso lotuta dagoz horrekin. Eta ematen da behar moduan da, euroa mantendu nahi badugu, ez da bezaten, euro mantendu behar dela, zergatik, eta zergatik horretan beti arrazoi politikoak ematen dire. Arrazoi ekonomikoak inoiz ez. Ez da saltzen, argi dago euroa egondala krisialdiaren arrazoien artian oso importantia izan dela, euroa martxan jartzea, bat. Eta gero, euroa izan daitekela krisiari aurre egiteko orduan oztopo oso handi bat. Baina, kontestu horretan, zuk ikusten baduzu euroa defenditzen, defenditza euro berez. Eta arrazoi politikoengatik inok, politikoien artian inok ez dago esaten zergatik defenditu behar dago euro ikuspegi ekonomiko batetik. Kontua da, bide hortan, okerren dauden herrialdeek dutela erabakimen gutxien. Hau da, nolabait erdibide horretan eroso xamar dauden herrialdeek izango luketea almena benetan batasun ekonomiko hori aurrera ateratzeko, nagusiki erduguneko herrialdeek. Eta aldiz periferiakoei nolabait tokatu zaie sufritzea alderik txarrena eta aldiz aurrera pauso horietarako indarrik gutxien euren dute. Ezken atoki hortan, gertaitekena herrialde batzuk ateratzea eta beste batzuk aurrera jarraitzea, integrazio horretan. Hori ere, gertaliteke. Eta horren nahi bidea, 2017an izango dute ez dago euroan Britainia Handia, baina 2017an Cameronek irabazten baldin baditu hauteskundeak, dituko du referenduma, jakiteko, aber, jarraitzen duten Europar Batasunean, edo ez. Aterako balira, gauzak asko argituko lirateke, eta segurenik azkartu izango litzateke Europar Batasunaren integrazioa biada. Joseba Arandiaran, ez izut eskatuko bertxotan amaitzeko nintza enpeitari jatu didean bezala jakinarren ongi egingo zenuteela. Eskerrik asko, aste honetan eta gurek nintzateagatik eta datorren astean ikusiko dugu elkar Adrian Zelaia beste horren beste eskerrik asko zuri ere ez izut bertxoa eskatuko. Banek izkin Arandiaran nabilera beak eta horregatik esan diot.